Normalean gizartearen ertzetan egon oidian askotariko gaixak lantzen dituzte Bizipoza elkartearen barruan dauzen elkarteek Bizipoza eskolak berak, baina gai horreik ikastetxeetan be landu ahal izatea ahalbideratzea dako helburu, eta horretarako aurkezpenak egin dituzte egunotan Debagoieneko isa herri danetako ikastetxeetan. Gu Elgetako aurkezpenera etorri gara, Elgetako osoko bilkuren, udaletxeko osoko bilkuren aretoan dabiltzeien aurkezpena, baina entzuten gabitzenak entzun da, ez dakigu aurkezten dabiltzen hori eskola bat edo festa bat dan. Miren Zubieta, Oneka Anduaga, Txatxilipurdiko kideak zebek izan be, Txatxilipurdi dabil, ezta? Nolabait Bizipoza eskola, hau Debagoieneko herrixetan aurkezten, Bizipoza eskola, zer da baina, ez? Eraikin bada, ikastetxe formal bada, zer da Bizipoza eskola? Bizipoza eskola da webgune bat, eta da baliabide bat azkenean Bizipoza elkartea sortu dagoena bere helburua lortzeko erraminta moduan. Azkenean gura apurtxo bat gai konkretu batzun inguruan sensibilizazio bat sortu, lanketa bat sortu, eta da baliabide sorta bat, jarduera pila batekin, gai horrek lantzeko aurrekin, hezkuntza formalian, ez formalian, eta herrigintzarako jarduera preparatuta. Debagoieneko herri danetan dituzu aurkezpenak, ez da? Gaur azken hemen Elgetan, baina horri bilezai herri zerri, ez da? Zenbat aurkezpen, zenbat eskola? 17 aurkezpen guztira, Debagoienako 7 herrikan nintu, eta 17 zaio 6 egunetan batuta. Bueno, maratutxo izan da baita, ez da? Ez egundako. Paiasuen aurkezpenaz gain, klaustro ibili gara be bai, Bizipoza eskola hau irakaslien eskutan. Hori da, neskamotiko hiri bai, baina hori ez, heldu hiri baita. Eta eskola honetan, zelatako ikasgaixa dauz, zelatako asignaturak, zer lantzen da Bizipoza eskolan? Dauz behatzi gai multzo handi, izan leke moan, ertzetan dauzen gaixak dira, azkenean Bizipoza elkarte handi horren peian dauzen elkarte txiki horrek danak, jorrak eta entzuenak, aniztasun funtzionala, eriotza, gaixotasunak, identitatea, kultura aniztasuna, hola piatxoa dira, eta danetan dauz, zikloka antolaketan dira, adibidez, hezkuntza formalan kasuan, eta horra aurrezkuntzatik hasita, goi mailar arte, eta gela egonkorrerako be bai, jarduera pila bat, eta gero hezkuntza ez formalian, hizkuntza da irizpidea, jarduera honek antolaketako. Eta hori, zela, ze material dauz, interesadakonak topauko dauzela landu horrek danak, ez da? Bai, hori da, azkenean Bizipoza eskolak honekak esan da moan, gairik gai dakotza aukeratzeko, barruan sartu ezkero, jarduera multzo handi bat dakotzu, jarduerak ez dakoi ordena konkretu bat, da apurtxo bat gaixan arabera eta norbera biharren arabera erabiltzen den tresna bat, dauz banatuta bai iraupenan arabera, orduan baldin eta zer gurosunzu, bat aukeratu edo bestia, eta horrez gain egisa da webgunea bai dakola egutegi bat, nun nazioarteko egundan abiltzen dian, eta beste modu bat dabe bai erabiltzeko, eta elkartiak ezauketako be webgun egokisa da, elkarte danen informazioa dagoela. Hori da horre, neue honezelako begiralen, egutek isa hor jartzen dau zer, eta horrek emoten dago keria, zu gaur ez dakit zeren eguna da. Landu da bigun gai hori, ez? Eta hori topauko da bertan Bizipozan webgunean. Bai. Eta hau dana, oinarri hartuta, euskeraz lantzen da hau dana. Bai. Euskeraz eta Euskal Herrixan kokatuta ez, eta pikimat elkartean bide laguntza horrekin, eta sormena eta ausolana bultzatuaz. Eta zuek bide lagunok dituzue bi lagun, bilera, da aurkezpen honetan danetan, 6 eguneko maratoi honetan, eura bezain ditugu eta euren gana fango gara, Miren eta Oneka eskerrik asko bizoire. Begira lagunok! Hauek, gureketako lagunentzat dira! Bizipozaren kantuek osaturiko disko eta bideoklipak! Olera eskolan ere Bizipozako duen bat. Kantatzea eta dantzatzea Bizipoza baita?
Zipristindu zure ingurua hoitxe da, Bizipoza eskolaren leloa, nolabait esateko, eta zuek gaur, humorez, kolorez, dantzaz zipristindu zuen, normalian, ilun xamarra eta gai serisuak eta lantzen dian areto hau, ezta? Osoko bilkuren areto hau hemen Elgetan. Zela portau dira Elgetako neskamutikoak, Elgetako eskolako neskamutikoak? Argi daukagu, haiek erakutsi digutela zein den Bizipozaren sekretua. Kantuan aritu gara, dantza egin dugu, jolasean aritu gara, magia egin dugu, ze Bizipoza kantatzea, dantzatzea, elkar zaintzea, elkarrekin momentuak partekatzea ere bada, eta oso momentu atsegina izan da. Zuek izan duzu Bizipoza eskolako materialen hori kuskusatzeko aukerari, begiratzeko zer dauen zerrez, zer irakasten dan, zer ikasten dan? Bai, amonak utzi dugu bere ordenagailua eta saltzeatu dugu. Eta bertan aurkitu ditugu Bizipozak bera sortutako materialak. Kantuak, bideoklipak, dantzak, baina batez ere aurkitu ditugu Bizipoza osatzen duten elkarteek urteetako lanaren ostean sortu dituzten materialak eta informazioa. Asko dira, Bai, ez dira gutxi elkartiak, 28, ez da, Bizipoza elkartian barruan? Bai, 28 elkarte txiki, eta txiki askoren artean handi bat osatzen dugu. Txiki askok handia osatzen dutelako, bai. Bizipoza txiki asko zere osatua delako. Hori da. Eta bukatzeko, azkenengo galdera, betxatzen duzu benekatuta ongo zaila, gaur hemen hainbeste gora eta bera ibili ostian, Zapotxin eta Pontx, zuen dako, zelako esango litzake, zuen ametxetako Euskal Herria, zuen ametxetako mundua? Erakutsiko diogu. Erakutsi. Erakutsi, aber zer? Begira, hau litzateke, gutxi gora bera, gure ametxetako Euskal Herria, kolorez osatua. Eta koloretan daude Bizipozaren balioak. Bai, adibidez, hemen umorea, alaitasuna, maitasuna, elkartasuna dira, gogia. Hemen daukagularen mamalurraren kolorea, sabela eta bihotza betetzen diguna. Horia eguzkia, dirdir egiteko goxotasunaren zat. Bai, familia bertan daude gainera, naturaren kolorea. Zaindu dezagun natura eta zainduko dugu gure burua. Eta urdina, zerua dugu urdina, gure teilatua da. Bai, mundu osoan bakarra. Eta morea, emakumea eta guztion kolorea. Hoixe bera. Bai, eta izu begira. Zapi bat gehitu diogu gure ostadarrari. Bai. Izan ere, Sudurgorriok eta Bizipozako lagunok maite dugu kolore beltza. Ederra delako. Batzu diote, etorkizun beltza dugula. Baina, guk maite dugu beltza, gure lagun batzuen azalaren kolorea delako. Piraten banderaren kolorea, ausardiaren kolorea. Bai, eta gauez ilunpetan izarrak argitsuago ikusten direlako. Gure ostadarrak hemendik aurrera kolore beltza ere eramango du. Koloretako Euskal Herria nahi dugulako. Hori da. Begiratzeko moduak mundu alda dezake. Mundu inklusiboagorako bidean, denona eta denontzat izango den Euskal Herrian eraiki nahi dugu. Zipristindu gaitezen elkarrekin. Irene Santamaria, Elgetako herri eskolako zuzendaritza, hemen baretu dia bilin bat gauzak, lehen oso animauta hauen hau, Bizipoza eskolaren aurkezpenian, eskolako neskamutiko harrera berua inxau ez da, gustora ondia behintzat. Oso gustora, egon die, sartuta guztiz ikuskizunean, parte hartzaile, ideia pila bat emoten, dantza, danetekin dabe. Bai, oso pozik. Eta hori Bizipoza eskola aurkezteko, ez da? Zela hartu oso zuek, Elgetako herri eskolan, Bizipoza eskola hau? Bizipoza eskola, iasko ikasturte bukaeran aurkeztu zozkoen eskola bezala, Txatxilipurdin bitxartez, aurkeztu zozkoen proiektua bera zer zan, eta alde batetik eskola zuzendaritza taldea jaso ginuan lehengo aurkezpentxo bat, eta gero eskolako irakasle guztiak baitxa. Eta, azkenian Bizipoza eskola nahi izan da eskolako lanketa batez, baino gehiago izatea, pixkat herrira zabaltzeko edo dinamika bat edo egitasmo bat izatea. Eta, gaurkoa izan da pixkatxo bat horren hasiera bat, ez? Ze azkenian irakasle horiek aurkeztu zozkoen proiektua, baina nahi ginuan baitxa umiek proiektua bera edo Bizipoza bera ezagutzea, ez? Eta hau izan da pixkatxo bat hortarako saioa, gaurko pailazoen ikuskizuna. Horrezan behar da, bat gai lantzen diala, Bizipoza eskolaren bitartez. Aurretik adibidez, Elgetako herri eskolan, lantzen zen dituzten gai horrei, landu izan dituzue, zaldaketa ekarriko dau, ez dakit funtzionamenduan, ekarriko badau Bizipoza eskolak. Bai, Bizipoza elkartean daren hainbat talde
talde desente dare hor, eta horko batzukin gui elkarlana, goroia zitzen urte batzutan. Espanogi elkartiakin adibidez ja urte batzutan elkarlana indou, eta iasko ikasturtetik endankendanka taldiakin behaz eginean elkarlanian. Eta, bueno, pixkatonen arira, nahi izan dugu, biziposai, lekua emon herrixan, ez dut esan lehen, eskolaz aparte, Elgetako herri ezitzaile taldera bera mandala gaia, pixkat herriko ekimen bat bezala. Orduan, gaurko ikuskizun honekin pixkat, eumiei azaldu jakue biziposa zer dan, eta gero egongo da, hilabete batean zehar gutxi gora bera, egongo da herriko liburutegian biziposan inguruko erakusketa bat. Eta, bazkenian herrira zabalduko dan zerbait izango da, ez? Eta gure aldetik eskolan jarraituko dugu elkarte horiekin lanian, eta, elkarte horiekin beraien gai espezifikoa lantziaz gain, biziposa bera, biziposan esentzia edo orokorrak lantzia aurrekusten dugu. Mundu koloretxo bat eta anitzo bat egiteko, ez da inklusibo bat, ez da hori helburua. Eta, aniztasun guzti horretan, gai honedanak lantzeko aukera apartan moten dozku, ez? Biziposa berak, eskola baliabide berri honek gainera, ez? Hor daukagu baliabide multzo handi bat irakaslientzat, eta, espero dugu etekin ataratzi horri be, bai? Erabiliko dituzu ez eguepe? Nik uste baiet, bai. Gaur hemen gaina oparixope jaso duzu, hortaz, jazta, ez da? Bai. Liburutekiko apaletan lekua bintzatukiko da? Bai, oparita guzti joan die, posik, autografuak, eta, bai, umiak oso posik. Zipristindu bizipozaz guztiontzat izango den mundua.